Donostiako Kontxako banderan hementxe gaude estropada dotorea eta sekulako giroa. Giro honen barne, hainbat gauza ikusi ahal izango ditugu. Estropadak eta estropadatik aparte beste hainbat gauza. Esperantza beltzez etorri bertzula, baina pixkat beltzu zaigu eguna, ez? Ibaikak ez du lortu bandera. Bai, horrela da. Egia esan ilusia handia geneukan, aurtengoa lortuko genuela. Pasaden 3 urtea, korri biligera, justu, ilusia handiarekin gentozen, eta ezin izan da. Oso harro gaude, egia da gure herriko neska kristolana egin dutela urte osoan zehar, zoriondu behar ditugu eta animatu urrengo urtean bai bandera gure herrira ekartzeko. Eta kolore beltza ez dela beti negatibotasunarekin lotu behar, ez da? Ez gurean da ilusioaren eta esperantzaren kolorea, ez da berdea, gurean beltza da eta nik uste dut lortuko dugula, ez? Urrengo urterako lortuko dugula. Egia da aurten itxaso txarra egon dela, itxaso txar horrek izugarrizko eragina izan duela estropada honetan, gaurko estropada honetan, baina nik uste dut urrengo urteari begira, Ibaikak urrengo urtean bai lortuko duela aurtengoan, Donibaneko zoriontzea eta berezikin eske zoriontzea lortzen ari direlako emakumeen kirola erabat txertatzea, erakustea emakumeen kirola izugarria dela eta Ibaikako neska gutxienez lortu dutena da gure herrian herri oso bat beraiekin bat egitea eta bizitzea, emozionatzea, negar egitea eta parre egitea Ibaikarekin batera, Ibaikako neskemekin batera eta beraz emakume guztiei zorionak eta Ibaikako bereziki. Batik bat hemen gatoze festa disfrutatzea, nik uste dut udalak hartzen duela protagonismo nagusia arlo horretan eta gure partetik laguntzea gatoz eta gure erakundea ordezkatzera, baina gure partetik bintzat nire irakurketa gehiagoa personala, ikusten dugu Gipuzkoak eta Euskal Herriak duen festarik importantenetako badela eta urtez urte gaina indartzen ari dena, eguraldia tartean batzutan okerrago estatzen hobeto, baina gure partetik bintzat nik uste dut benetan zoriontzeko dela antolatzaile egiten duten lanagatik eta batik bat hemen itxaso gogor honetara, bortitz honetara irtetzen diren hausart guztia neska eta mutil. Zemoz, holako egun batean? Ondo, egile esan, emozionantia dago, itxasoa daukagun bezala daukagu eta justu ibili gehateatzeko. Horre, arazoak sortzen ditu, baina emozioare emate dio, ez? Beste pistosia bat. Hori da. Argazki ederrak aterako dituzte gaur. Ez, hor momentu batean hor itxasuntzian oteago, olatuak, nik uste hemen jendean hor arpegian nabaitu da, ez? Itxaso muitu da, hola. Bai, nabaritzen da, hemen goian ere bai, batzuk hola pixkat justu ibiltzen die, baina bai, nik uste ikuskizun ederra eskainiko digula gaurko itxaso honek. Eta nune ematen dira hola itxaso biziak edo beto, hemen uretan edo udaletxean? Hemen uretan, ni hemen ez naiz mareatzen, udaletxean ere ez, baina, odako gauza bat atseginagoa da, horretako egun bat podita da, azken finean giro ederra daukagu, eta deia bizia, eta hori, eskertzeko bada. Eta esan daiteke, eneko goia jodura alkatetzakin edo gora joteko asmoa daukazu, ez dakit lehendakari edo presidente? Ni nerera, momentu honetan eskuartean ardura badaukat eta legealdi batetarako konpromisoa eta hori betetzera dedikatzen naiz eta horretara eskaintzen dizkiot nire esfortzu guztiak, beraz hortara nago.